Itatzen den lasaitasuna zure ezpainetan dagoen goxotasuna. Dira maite zaitudala esateko ditudan arrazoienetakoa. Eta zure ondoan pasatutako une gehienak dira nire bizitzan bizitako une berezienak. Eta zure ondoan jarraitu nahi du ni neu izaten, eguzkia desagertu arte edo nahi dugun arte. Iristen zaren bakoitzean niregan pizten den irribarra, zugan pentsatzeak sentiarazten didan maitasuna. Eta egun batean agertu zinen gau hotz hartan. Eta geroztik nire ondoan behar zaitut. Eta zure ondoan pasatutako une gehienak dira nire bizitzan bizitako une berezienak. Eta zure ondoan jarraitu nahi du ni neu izaten, eguzkia desagertu arte edo nahi dugun arte. Eta zure ondoan pasatutako une gehienak dira nire bizitzan bizitako une berezienak. Eta zure ondoan jarraitu nahi du ni neu izaten, eguzkia desagertu arte edo nahi dugun arte. Betira arte. Eskerrik asko. Kaixo, egunon guztioi. Ilargi Lezoko abeslari gaztearen musikarekin, betira arte bere abestiarekin girotuta, hasiera emango diogu lanbide heziketa duala euskaraz ekitaldiari. Gaur hemen elkartu gara Gipuzkoan lanbide heziketa duala euskaraz bultzatzen duzuen komunitateko kideoi aitortza egiteko. Industria egitura sendo, lehiakor eta berritzailea izateko berrikuntzan eta etengabeko hobekuntzan oinarritutako lanaren eta formakuntzaren alde egiten duzue guztiok. Eskerrik asko. Eta ekitaldiaren sakonean sartu baino lehenik ongi etorri guztioi. Ongi etorri hemen Bergarako Miguel Altuna zentro honetan aurrez zaudeten guztioi. Eta baita streaming bidez beste aldean ekitaldia jarraitzen ari zareten guztioi ere. Euskaraz balio erantzi lanari, hori da lema. Eta euskarazko lanbide heziketa dualak gaur hemen elkartu gaitu. Gipuzkoako Foru Aldundiaren, Eusko Jaurlaritzaren eta Laneki elkartearen ekimen honek
euskaraz matrikulatutako ikasleen lantokiko formazioa ere euskaraz jarraitu ahal izatea aldarrikatzen du. Lanbide Heziketako lantokiko prestakuntza eta duala euskaraz izatea hain zuzen ere. Alegia horrela, ikasgeletan dagoen errealitate hori lan mundura eraman eta ibilbide profesional bat euskaraz egitea ahalbidetu nahi da. Egitasmoaren leloak dioen bezala, euskaraz lanari balioa erantsiz. Orain urtebete inguru LH Duala euskaraz marka estrenatu zen Gipuzkoako Foru Aldundian, eta orain ikus dezagun zertan den, zer gertatu den ekimenaren baitan urtebete honetan. Ikus dezagun. 2021ko ekainean aurkeztu zen LH Duala euskaraz marka berria Gipuzkoako Foru Aldundian. Euskaraz balio erantsi lanari, lemapean, lanbide heziketan eta lanean euskarak duen balioaren kontzientzia aldarrikatzea da helburua. Baliabide ezberdinak jarri ditugu ikasleen, ikastetxeen eta lantokien eskura. Besteak beste, lhdualaeuskaraz.eus webgunea, informazio liburuskak edo autodiagnostikorako tresna. Lanbide Heziketa Duala euskaraz errealitate bat da jada Gipuzkoan. Gaur egun, 2700 lantoki baino gehiagok egiten du bat. Langile kualifikatuak euskaraz eta elebitasunean prestatuz, lantokien ekoizpen sarearen premietara egokitzeko aukera gehiago zabaltzen dira. Lantoki, ikastetxe eta ikasle erreferenteak zarete. Eskerrik asko! Beno, gero eta ikasle gehiagok aukeratzen dute Lanbide Heziketa Duala euskaraz egitea, eta joera hori bermatzea da asmoa. Bai eta ikasle hauei LH Duala euskaraz egiteko aukera eskaintzea ere. Euskarak ikusi dugu lanari balioa erantzten dio eta gainera lantokiei lehiakorragoak eta lurraldearekin lotura estuagoa izatea ahalbidetzen die. Hain justu Laneki elkarteak Lanbide Heziketa euskara sustatzea eta hobetzea du bere helburuetan, eta LH Duala euskaraz izan dadin lantokiei eta ikastetxei laguntza eskaini nahi die. Horregatik hemen dugu gurekin Laneki elkarteko presidentea Ainitze Blanco, eta orain berak hartuko du hitza. Ainitze Blanco, mesedez? Egunon eta ongitorria deneri. Lanbide Heziketa Duala euskeraz, hezkuntza eta lan mundua elkartzen du. Baina honetarako ezinbestekoa da koordinazioa eta elkarlana egotea. Eta hemen zaudeten eragile hori esker, hau da, erakundetako, lantokietako eta ikastetxetako arduradun eta ikaslei esker, Lanbide Heziketa Duala euskaraz posible da. Euskara, alde batetik, ikaslearentzat gaitasun bat gehiago da, bere talentuaren adierazle. Eta bestalde, lantokiarentzat balio erantsia da. Beraz, euskaraz balioa erantsi lanari. Azken urteetan, Gipuzkoako 2700 lantoki baino gehiagotan, izan ditugu ikasleak lantokiko egonaldietan euskaraz. Aipatu, Lanbide Heziketa Duala euskaraz, marka propioa daukagula, euskarazko lantokiko egonaldien identifikagarri gisa. Beraz, marka hau erabili eta zabaldu dezagun. Lanekitik, Lanbide Heziketa Duala euskaraz izateko, baliabideak sortzeko konpromisua hartu dugu eta horretan jardun dugu. Beraz, urtez urte sortutako baliabide hauek ikastetxe eta lantokien eskura jarri ditugu lhdualaeuskeraz.eus webgunean. Ekitaldi honen bidez, aitortza gune bat sortu nahi izan dugu. Beraz, gaurkoa, egindako lanaren eta emandako aukeren errekonozimendurako tartea izatea nahi dugu. Honela,
eskerrak eman nahi dizkizuet, lanbide heziketa duala euskeraz, posible egin duzuen guztioi. Alde batetik, lantokioi. Lantokitako arduradunei, instruktorei eta lantaldeei. Bestetik, ikastetxeei, zuzendaritzei, lanbide heziketako dual arduradunei, hizkuntza normalkuntza arduradun teknikariei, tutoreei eta irakasleei. Eskerrak ere, hemen bildu zareten erakundeei, Gipuzkoako Foru Aldundiari, Eusko Jaurlaritzako lanbide heziketako sailburuordetzari eta hizkuntza politikarako sailburuordetzari. Eta nola ez, euskarazko lanbide heziketa dualaren protagonista nagusiei. Hau da, etorkizuneko langile eleanitzak diren ikaslei ere gure eskerrik beroenak. Denon artean, lanbide heziketa eta lan mundua euskaraz indartzen eta zabaltzen jarrai dezagun. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Blanco Anderea, zure hitzengatik. Eta Eusko Jaurlaritzak ere urteak daramatza lanbide heziketa duala euskaraz babesten, eta horregatik igo dadila meselez Nikolas Agartzazu Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Saileko lanbide heziketako sailburuordetzako plangintza eta antolaketarako zuzendaria. Zurea da hitza, mesedez. Bueno, egun on guztioi, eta mila esker gonbidapenarengatik eta guretzako ore bada hemen egotea. Eta azkenean aipatzea zen olako urratsa eman duen lanbide heziketan euskararen presentzia, ez? Nik, beti bezala tokatzen zaizkit, datu batzuk adieraztea eta hori egingo dut, ez? Labur. Kontutan hartzen baldin badugu 15-16 ikasturtean, lanbide heziketan euskaraz matrikulatuta zeuden kopurua zen eguneko 25%koa, soilik. Euskaraz ikasten ari zirenak. Karo, horrek zer eskatu zuen? 16an, berriro legealdi berri horretan martxan jarri zenean, erronka bat jarri genuen esanez, honei buelta bat eman behartzaiola eta euskararen presentzia handitu egin behartzela nola bai. Beraz, 17-18 ikasturtean ja jarri genuen martxan lanbide heziketako euskaratze plana. Eta helburua zen gutxienez 4 urte horiek pasa ondoren, gutxienez erdia matrikulatuta egotea euskeraz. Beraz hori, esan dezakegu lortu dela, ze gaur momentu honetan justu hori da. Ikasturte honetan badauzkagu ja erdiak euskeraz matrikulatuta. Beraz, gaineaz ikastetxe publikoari begiratzen baldin badiogu, esan genezake, euskeraz matrikulatuta dagoen ikaslegoaren kopurua da eguneko 50,000 Beraz, urratsa izugarria non gauden eta momentu honetan, nondik gatoz eta momentu honetan non gaude. Beraz, hau eskertzekoa da ikastetxetan egindago lanagatik. Ze azkenean guk ideiak ditugu, baina ideia horiek gauzatu behar dira ikastetxean, ez? Ez da erresa izan, hori denok badakigu, eta nire aldetik eta lanbide heziketako sailburu ordetzaren aldetik jaso ezazue esker beroenak ikastetxe guztiei. Beraz, beste dato bat, aipagarria izan daitekena da, azkeneko 4 urtetan, D ereduko matrikula eguneko 20 hilo dela. Eta B ereduko matrikula eguneko 35. Beraz, horrek ere esan nahi du euskeraz edo euskararen presentzia lanbide heziketan geroz eta handiagoa dela. Horrekin lotuta, baitere beste aukera izugarria izango dugu ze aurten, eta hau komentatuko dut, labur esperientzi piloto martxan jarri dugu dualaren ibilbide berriak jorratuz. Ikusi dugu beharra bat dagoela
gure ikasleen konpetentziak erabat hobetzen dire, bere enpresako orduak handitzen balin badigutu edo gehitzen balin badiogu orain arte egiten diran baina gehiago, ez? Beraz, jarri dugu martxan esperientzia piloto moduko bat, 67 ikastetxe integratuetan, bai itunpekoak eta bai publikoak, eta helburua da ja gure ikasleek lehenengo kurtsotik ja enpresetan hastea. Hasiko dira, orain apirilean egingo dute apirila eta maiatza, 2 egun joango dira enpreseta eta beste 3 egun egongo dira ikastetxetan. Eta horrek esan nahi du, norbaitek ere bere ikasketak edo zikloak euskeraz matrikulatuta balin badago, orain daukagu aukera gehiago, beraiek ere enpresetan euskeraz ere jarraitzea. Horrek lortuko du gure ikasleek normaltasun osoa juten balin bada bere 2 urteko ibilbide hori, gutxienez 600 orduko praktikak egingo dituztela enpresan. Gaur momentu honetan dira 360 ordukoa, 380 ordukoa, ez tarte horretan dabil. Hau martxan jartzen den momentuan, hilobera izugarria izango da. Eta gero baitere jarraituko dugu, duala klasikoarekin, nahi dut esan kontrato baten bidez edo beka baten bidez. Beraz, hau da komentatu nahi nuena, labur, aurrera goazela, euskera presentzia lanbide heziketan azkeneko urteetan izugarrizko urratsa eman duela, gure asmoa da jarraitzea, jakinda baita ere batzutan zenolako zailtasunak eta zenolako beharrak ditugun. Beraz, guztioi, eskerrik asko egindako lanagatik eta aurrera jarraituko dugu ibilbide honekin. Mila esker. Eskerrik asko, Sagartzazu jauna. Eta orain Jaurlaritzan jarraitu hizkuntza politika sailburu ordetzako, hizkuntza ikerketa eta koordinaziorako zuzendariak hartuko du hitza, Josune Zabala, aurrera mesedez. Egunon guztiori, egunon arduradunak, egunon zentroetako arduradunak, irakasleak, ikasleak eta baita ere pantailan bestaldera zaudeten guztiak, eskerronez eta miresmenez mezu bat dakarte Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politika sailburuordetzatik. Joan den mendean, hasitako ahalegin politiko, ekonomiko nahi sozialak ekarri gaitu Gipuzkoan, gazten artean 83% euskalduna izatea. Hezkuntzak egin duen inbertsioa, irakasle naiz ikaslek egindako ahalegina, familien aldeko apustua zutarri izan ditu oraingo emaitza baikorrak. Gipuzkoak gazte euskaldun eleanitz handana du. Inoizko lurrik emankorrena sortu da, edo zerreirein, edo talandatzeko. Unibertsitatean zein lanbide heziketan ikasketak egiten ari diren gazteak dira Gipuzkoan euskaldun eleanitzak. Euskaraz ikasten jarraitzea erabakitzen ari direnak hoietako asko eta asko. Eta hildo horretatik lana euskeraz ere egin litekeela irudikatzen dutenak. Euskararen iraunkortasunari begira, inoizko aukerarik onenean gaude, hizkuntza politikan eremu sozioekonomiko pribatuan urrats ausartak emateko. Lanbide heziketa duala euskeraz proiektua erabat da estrategikoa hizkuntza politikaren ikuspegitik. Balioa eransten dio elkarrekin jartzen gaituen heinean hezkuntza, sustapen ekonomikoa eta hizkuntza politika. Balioa eransten dio halaber, ulertzen duenean, euskaratik ardaz litekeen jarduera ekonomiko sistematizatuak eratu eta egonkortu litezkela. Baditugu ideia hau, gertatzea posible dela erakutsi diguten industria naiz zerbitzu enpresak. Gipuzkoan asko ditugu. Munduari begira lanean diharduten euskal enpresak dira.
Hizkuntzen kudaketa aurreratuan kalitate ziurtagiria dutenak, bikain ziurtagiria dutenak. Euskarak balio erantsia eman diela aitortzen digute, eta beraiengandik ikasi ditugu ondoko ideiak. Erantzukizun sozialez jarduteko oinarriak jartzeko bidea da euskaratik pentsatuz jardutea. Berrikuntza eta ekintzailetasunean sakontzeko aukera ematen du euskarak. Sortze eta antolatze kolektibora gonbidatzen gaitu. Gertutasunaren, inklusibitatearen eta aniztasunaren ardatza mugiarazten du enpresan eta enpresatik kanpoko harremanei dagokienean. Onurak, dabil, ibili dabilenaren jakintzaren mezua baliagarri zaigu etorkizuneko jarduera ekonomikoa beste modu batera irudikatzeko. Euskaratik ere irudikatzeko. Gaztentzat badugu zor bat. Euren kurrikulun hizkuntzan lan egiteko aukerak ematea. Eta jarduera ekonomikoan beste bat. Euskaratik balio erantsia, kalitatea eta aurrerakuntza eskaintzea. Horretan garela, jardunaldi honetan sakonduko dena da adierazletako bat, eta hizkuntza politika salbuordetza bide lagun izango zaituztegu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Zabala anderea, eta ekitaldi honen sustatzaile nagusia Gipuzkoako Foru Aldundia da, eta hemen gure artean daukagu Markel Olano, Gipuzkoako diputatu nagusia. Olano jauna, orain zurea da hitza. Egunon guztioi. Eta hasteko ideia bat, ez? Netzako plazerra da zue guztiekin egotea, eta ikustea hemen ordezkaritza zabala, ez? Ordezkaritza zabala erakundeen ikuspegitik, enpresa munduaren ikuspegitik, eta baita ere lanbide heziketa munduaren ikuspegitik, irakasle eta ikasle. Nik uste dut hemen ordezkaritza zabala daukagula, eta elkarlan baten frutu dela baita ere ordezkaritza zabala hau, eta ekimena bera ere, ez? Lanbide heziketa duala euskeraz, ekimena bera antolaketan izan dalako korala, eta esfortzu bat egin da, baina esfortzu hori elkarrekin egin dugu, eta nik uste dut hori azpimarratzea funtsezkoa dela. Aitortza bat dugu, eragile guztiok, ekimen honetan parte hartu duzuen guztioi, aitortza egitea gaurko helburua nagusia, baina nik probestu nahi nuke ekitaldia baita ere, hemen tartean ibilidan elkarte bati, hain zuzen ere, laneki elkarteari nire zorionak emateko eta eskartza emateko. Nik uste dut hor guztiok gure esfortza egin dugula, baina eurek ibili direla hor, sustatzaile nagusi bezala hor, egunero lanean, eta iruditzen zait eurei aitortza hori ere helaraztea gaurkoan funtsezkoa dela, importantea dela. Nik eta gu guztiok partekatzen dugu ikuspegi bat lanbide heziketaren ingurukoa. Nik uste dut lurralde bezala, Euskal Herrian ikuspegi, baina lurralde bezala bereizten gaituen osagai importantenetako bat dela lanbide heziketa sendo bat daukagula. Eta nik esango nuke gure inguruan inbidia puntu batekin ikuste dutela gure egitura lanbide heziketako zentruen indarra eta ahalmena. Ahalmena eraldaketarako eta baita ere gure lehiakortasun ekonomikorako, oro har, ez? Orduan, rekonozimentu horrek dauka zerikusia neurri handi batean baita ere lanbide heziketa dalako, esango nuke, hor errotula antzeko bat, ez? Dauka ahalmen bat, sistema osoa kapilarizatzeko eta adibidez erakunde mailan egiten diren esfortzuak enpresa txiki eta ertainera iristeko ezagutza ikuspegitik, aurrerapen teknologikoaren ikuspegitik, berrikuntzaren ikuspegitik, eta beraz, lanbide heziketak paper funtsezko bat daukagun honetan gure egitura sozioekonomikoan. Esango nuke, beraz, gure ekonomiaren, ehun ekonomikoaren bizkorrezur importantenetako badala lanbide heziketa. Garbi dago, belaunaldi berriak, azkenean trebatzen dituela gure lurralde honek eta gure herri honek dituen erronka nagusiei aurre egiteko. Eta esango nuke, aitzindaritza horretan, une honetan baita ere, eta lehenago aipatzen zen, euskararen biziberritze prozesuan protagonismo hartu duela lanbide heziketak. Zergatik, guk uste dugulako, une honetan, euskararen biziberritzeak duen erronka importantenetako bat, lan munduan eraldaketa sakona sortzea dela. Eta hor, lanbide heziketak daukan protagonismoa funtsezkoa da. Lehenago esaten zen, euskaldun
diren eta euren heziketa prozesu guztia euskaraz egin duten ikasleek lan munduan ere enpresetan euskaraz jarduteko aukera edukiko dute prozesu honen bidez. Eta nik esango nuke, eta eurek enpresaren barruan txertatzeko eta prozesu guzti horretan enpresak ere bere burua egokitzeko duen prozesuak enpresa bera euskalduntzen du. Beraz, lan mundua euskalduntzeko ibilbide zoragarria eta duala kasu honetan, ematen duen jauzi honek, ematen du baita ere aukera bat lan mundua Gipuzkoan euskalduntzeko, oroar. Eta nik uste dut hori, benetan lehenago aipatzen zen ez dela estrategikoa eta dela benetan tresna oso importantea. Enpresak Gipuzkoan eredu jakin badauka, Euskal Herrian enpresak eredu jakin badauka. Da enpresa berritzailea, lehiakorra da, parte hartzailea, ardura soziala duena, eta ardura sozial horretan, euskararen normalizazioan, enpresak berak duen papera barneratzea, barneratzako funtsezkoa da. Eta hori gertatzen ari da, pixkanaka geroz eta gehiago, eta nik esango nuke hori dala prozesu bat geldiezina. Eta horrek, gure gizartea euskalduntzeko eta gure hizkuntzaren normalizazioa eta benetan daukagun, honetan daukagun desberdinkeriari aurre egiteko, tresna importantenetako bat dugula. Gero esan baita ere, beste arrazoi batzu daudela, baina argiko gogoan daukat egon itzala duela urte pare bat hiru, ABB Niesen izeneko enpresa oihartzuar baten, eta han langileak ari dira enpresa bera euskalduntzeko lanean. Eta gogoan daukat eurek esaten zidatela, enpresako giroa hobetu egin zela nabarmen, euskararen normalizazioak enpresan aurrera egin zuen eran. Eta beraz, giro horrek, gero ekarri zuela, lanerako jarrera egokiago bat, eta lehiakortasunera jauzi egin zela enpresan ez. Orduan, ikusten ari geran teklak oso konplexua dira eta eraldaketarako izugarrizko ahalmena daukate. Eta horregatik, ni bukatzeko esan, hor parte hartu duzuen, ekimenean parte hartu duzuen guztiak niretzako, merezi duzuela aitortza hori aitzindaria zeratelako eta benetan gure herriaren etorkizunean daukagun erronka importanten esango nuke, eta da gure hizkuntzaren bizi berritzean protagonista nagusi izango zaretelako. Eskerrik asko. Eskerrik asko Lano jauna zure hitzengatik, eta orain bide batez esan da, eta Initze Blankok esan duen bezala, marka berria erabiltzeko gonbita luzatu nahi dizuegu, lantokiei eta ikastetxei zuen dokumentazioetan, zuen webguneetan, bereizgarri gisa erabili dezazuen. lhdualaeuskaraz.eus webgunean duzue informazio guztia, autodiagnostikorako tresnak, egin diren bideoak, laguntza gidak, eta dena duzue bertan. Eta aurrera eginez, Gipuzkoan jada 2700 lantokitan, baino gehiagotan egiten da lanbide heziketa duala euskaraz. Eta ona etorri zaretenean, eserlekuetan topatu dituzuen gidaliburutxo horretan, horietako batzuen izenak agertzen dira. Denak ez daude. Bertan, izena emateko, izena agertzeko, baimena eman duten enpresen izenak agertzen dira zuzen ere. Izan ere gidaliburutxo horretan, gogoratzen dugu, lantokiaren izena agertzeko, lantokiak jakinarazi egin behar duela eta horretarako baimena eman behar duela. lhdualaeuskaraz.eus webgunean duzu lotura izena emateko eta aprobetxatzen dugu esateko, sartzeko eta aukera hori aprobetxatu dezazuela. Euskarazko lanbide heziketan aritzen zareten komunitatea ikusten dugu oso handia da, milaka zarete lanbide heziketa dualaren alde lan egiten duzuen, pertsonak eta erakundeak, beraz orain protagonistengan jarriko dugu fokua. LH dualean ikasle, ikastetxe eta lantokiek parte hartzen duzue, eta zuei esker doa ekimena aurrera. Zuek zarete lanbide heziketa dualaren diagnostikoa egin eta honek dituen erronkak eta helburuak ezagutarazteko pertsona egokienak. Horregatik orain mahai inguru bati emango diogu pasoa, lehen lerro horretan zaudeten guztiokin. Beraz, igoraino holtzara mesedez, Irene Souto, Mondragon Goi Eskola Politeknikoko ikaslea, Olatzi Zagirre, Mondragon Goi Eskola Politeknikoko tutorea, Josu Arana, Miguel Altuna Lanbide Heziketako Institutu Integratu honetako zuzendaria, Eider Landa, Kopreziko Euskara Batzordeko kidea,
Eta Goizperretik Antxon Mendizabal, Goizper Grupeko giza baliabideetako zuzendaria. Epa. Beno, bostok hemen prest. Azteko mahai inguru hau hezkuntzara bideratuko dugu. Eta Josu, zuen etxean gaudela aprobetxatuta, zurekin hasiko gara. Zuek eguneroko harreman zuzena daukazue lantokiekin, ikasleak formakuntzarako prestatzen dituzue, nola egiten da hori, nola prestatzen dituzue? Lehenengo ongi etorri eta eskerrik asko etortzea itxik. Gure lanbide heziketak urte asko daroia enpresekin lanian. Zela formatzen ditugun ikasleak, lehenengo esan bieko nukena da, enpresetan itxen dituen egonaldixak eren formazio barruan bedarela. Orduan ez dugula bideztu bidar, ze kasu batzutan bintzat enpresa batzuk dauke pentsamoldia ikasleak formauta irtetzen dira ikastetxetik, gero eren enpresan lanera juteko eta formazio barruan dan epealdian dare. Guk zela formatzen ditugun, nik uste aski ezaguna dela, lanbide heziketa betitzen dela oso ikasketa praktikoak izan dela, hau da, eginez ikasten dela. Bigarren, nik hartzenengo urtetan aldaketa baten barruan gare eta gure kasuan hemen Miguel Altunan eraldaketa digitalarut formatzen ditugu eta hortan behintzat saiatzen ga ikasleak kultura digitalean barneratu dagotia eta azkenerako usten dut, baina niztot garrantzitsuena dela, ze da azkenengo 8 urtetak hasitako lan era berri bat da zeharkako gaitasunei merezi daben garrantzia emotia. Hau, esan beharra dago, enpresetatik sortutako eskaerei erantzunez hasi zala aldaketa hortan, eta gaur egun ja bai lanbide heziketan eta bai Miguel Altunan ziklo guztiak itzen die erronka kolaboratibotan oinarritutako ikasketekin. Hau da, erronkak markatzen die eta horrekin lortzen dana, edo lortu nahi dana, bintzat, da zeharkako gaitasunak oso garrantzitsua dienak, izan lehizkela autonomia, lantaldian lanitxia, ardura, gero batzukin hasi ginen eta urtetan junga ikusten aldaketa tostela eta enpresetatik eskatzen dozkuela, adibidez gaur egun asko eskatzen dana da aldaketetara ondo moldatzia, hau da, malgutasuna aldaketetarako, edo lanaren antolaketa on bat izatea, orduan, formatzen ditugu, behintzat, enpresara altzen dien momentuan, gaitasun horrek aukitzeko. Gero, enpresa, esan duten moduan, oso agente importantia da edozen gazten formazioan eta kualifikazioan, orduan, nik uste dut bixen elkarlanekin hori lortzen dara. Azkenan ezaugarri desberdinak ditu prestakuntza horrek ez, eta aldagai, lau aldagai baditu ere lanbide heziketa duala euskaraz egin ahal izateko, lau aldagai behar dira, zeintzuk diren kontatuko aldi guzu? Bai, lanbide heziketa duala euskaraz aurrera emateko itxen dana da, enpresak instruktore bat izendatu beharra dauka, izango dana egonaldi hortan, ikaslean egonaldi hortan, ikaslean albuan egongo dana instruktore bezala, eta eskolan tutore bat izendatzen da. Tutoriak eta instruktoriak beste gauza batzuen artean, adibidez, ikaslearen formazio epe horren planifikazioa etxeaz gain, itxen dana da, balorau, euskara mailan, lehenengo maila izango zen, instruktoria euskalduna dan ikustia. Bigarren maila bat, egongo litzake, lehenengua izatiaz gain, harrera be, enpresan, lantokian, harrera itxen daben pertsonea euskalduna dan, egongo luke, bigarren maila hori. Hirugarren maila bat, etorriko litzake, lehenengo bitxak, gehi hizkuntz paisaia, hau da dokumentazioa eta bar, gutxienez 150an euskeraz egoten bada. Eta laugarren maila lortuko litzake lehenengo hirurak eta lankidien, lantokiko langileen 150 gutxienez euskalduna baldin bada. Hau esaten duten moduan, itxen da lehenengo hartu emanetan enpresiakin eta ero zuzenian galdetuta edo lehen
ikusi dugu moduan LH duala euskeraz web horrizan, lantoki sendako txoko bat dago, nun autodiagnosi bat itxeko aukeria dauken enpresan egoera arlo hortan ikusteko. Oso ondo. Eta orain, Olatz Izagirre berehala ezagutuko dugu Ireneren tutorea zara Mondragon Goi Eskolan. Bai. Lantokiek eskatzen aldute lanbide heziketa duala euskaraz izatea. Bai, bueno, egun on guztioi, bai, hala da, ez? Baina gai hau aspalditik dator. Guk dualean hasi ginenean, beraien arteko enpresa eta gu eskolaren arteko hartu eman hori, gure ikasle guztiak D ereduan daudenez ikasten, guk enpresarekin daukagun kontaktu guztia euskeraz izaten da. Orduen, aspalditik ja euskeraz izan behar zan guzti hori kontaktua, bai, Josuk esan duen moduan, bete behar duten proiektuak eta aurkezpenak guztiak euskeraz izan behar direnez, orain egiten dien eskari guztiak euskeraz dira, ez? Gure ikasleak euskaldunak dira. Eta orduan lantokien eta ikastetxen arteko harremana sistematizatuta dago, eta hizkuntza ze irizpide edo ze irizpide erabiltzen dira. Bai, sistematizatuta daukagu, ez? Guk hasten garenean dual prozesu honekin, enpresakoei bidaltzen diogu email orokor bat euskeraz dagoena, eta enpresakoek betetzen dute beraien eskari guztiak. Eskari horrek ikasleak euskaldunak izango dira, eta orduan hasten gara prozesu horrekin, atal teknikoari lotuta gaudenean, dual tutorea ni eta enpresako instruktoreak guk ikaslearen atal tekniko horrek ikastemaitzak, kompetentziak, atal guzti horrek euskeraz direnak nola menderatu behar duen antolatzen dugu eta proiektu batean idazten dugu dana, dokumentatzen dugu, guzti hori euskeraz dago. Guk euskeraz egiten dugu eta guzti hori euskeraz burutzen da. Ondoren, badaukagu guk eskolan idazkaritza bat, nun enpresako gizabaliabideakoin harremanetan jartzen da, hitzarmen guztiak sinatzeko, kontratuak eta papeleo guzti hori, nun euskeraz ematen den hori ere. Eta bestalde daukagu beste puntu bat, izango esana, aldaketaren bat baldin badago prozesu horretan, dual prozesu horretan, egutegi aldaketa bat, jaren bat baldin badago eta guzti hori, dual koordinatzailea gure eskolako idazkaria eta enpresako gizabaliabidea, beraien artean, Eusko Jaurlaritzako aplikatiboan jarri behar dute aldaketa guzti horik, eta hori dana euskeraz egiten da. Prozesu guztia mentzat, orduan euskara da ardatza, ez? Eta arazoren bat egongo balitz, guk adibidez eskolan daukagu euskara batzordea. Orduan, bai ikasleari, bai guri irakasleei laguntza ematen dizkigu, gauza guzti horrek horretan arazoren bat baldin badaukagu, aurre egiteko. Eta, Irenezu, Olatz duzu tutore, zu ikaslea zara, alde batetik euskarari zara ikasten, eta bestetik lanbide heziketa dualan euskaraz matrikulatu zara. Ez dakit ze zikloari zara egiten orain? Fabrikazio mekanikoko diseinua. Eta euskaldun berria izan da nola matrikulatu zinen euskaraz? Bai, egunon guztioi, ia esateko zalantza asko izan dituen, bai? Berriro ikastea hainbeste urteren onduan, eta gainera euskaraz, hori, gogorra egiten zitzaidan. Baina, alde batetik, nire euskaldegiko irakasleak animatu ninduen, eta beste alde batetik gaztelaniaz ikasteko gertukoena Eibar zen, bai? Eta urrunegi iruditze zitzaidan. Nire semeek 9 eta 10 urte zituzten, eta arazoren bat bazuten edo hurbilago egon nahi nuen. Eta uste alduzu euskaraz ikasteak etorkizunean ateak irekiko dizkizula? Bai, uste dut baietz. Azkenean Euskal Herrian bizi gara, ez da? Eta nire ustez enpresek baloratu behar dituzte gure ikasketak, noski, eta gure konpromisua lanarekin, ez? Baina bai kulturarekin. Eta niretza Galizakoa naz, eta hizkuntza oso garrantzi handia dauka. Baina, karo, baloratu behar da, baina batzeko, ez kentzeko, bai? Eta gainera, adibidez, jende askorentzat, errazagoa da euskaraz komunikatzea. Eta pertsona bakoitza ondo sentitzea bere hizkuntzakin oso garrantzi handia dauka, bai, ez da? Beraz, orain arteko ibilbidea edo zure esperientzia nola baloratzen duzu? Nahiko ondo. Oso pozik nau, Fagor Automotion Eskoriatzan nago lanian,
kalitate departamentuan, eta egunero egiten dugu gauza desberdina, pieza asko baloratu behar du eta hori, eta giroa oso ona da. Lankideekin oso ondo modaltzen naiz, eta euskaraz egiten dugu, eta asko ikasten arenaz asko. Oso ondo. Eta orain hezkuntza ikusita bigarren blokeari emango diogu pasoa, eta lantokien errealitatean murgilduko gara. Eider Landa, Kopresiko Errektore Kontseiluko eta Euskara Batzordeko kidea zara. Zuek lantokian LH Duala euskaraz egin dadin, nola antolatzen zarete? Bueno, lehenengo eskerrik asko, gonbidapena gaitxik. Beti da, holako aitortza jasotzea beti da politxa. Gu barrutik beti ikuste ditu arazuak eta holakoak, eta ondo dago kanpotik hola datorrenean, hori. Eta, LH Duala euskaraz itxeko, Kopresin, lehenengo ikaslia llegatzen danean, harrera personal saiak itxen dutze, ez? Eta hor, danak die euskalistunak personal saian. Gero, ondoren fabrikazio buruekin, ero instruktoriekin eukiko da detratua, eta horrepe Kopresin, danak die euskalistunak. Eta beste alde batetik, hori, harreria itxe jakuenian ikasliei, emote jako euskara planaren berri. Eta hori, Kopresin euskara plan badago, dauku koordinadore bat, euskara batzorde bat, jarraipen batzorde bat, eta kanpoko aholkularitza bai, 2 pertsona dauzkogu emunetik Kopresin han txertatuta, txenditzu ordu batzuk hastian, eta hori, euskara batzordiak bertan organo guztietako jentia dago gainera sartuta, bai zuzendaritzako jentia, bai Kontseilu Errektorekoa, Kontseilu Sozialekoa, bitziri da. Eta bertan, urtero itzen da gestio plan bat, gero epe luzera begira be, plan estrategiko bat dago, eta hori hizkuntza politika esarritza dago Kopresin, eta hizkuntza irizpide batzukin. Eta Kopresi bezalako enpresa jarduten duen sektore lehiakor batean, ze balio erantzi du langile edo ikasle euskaldun bat izateak? Asko, ez? Alde batetik, hori, Kopresi, nazioarteko testu inguru batian dago, lan haitzen da egunero, ez? Pentsau, dauzka zazpierri aldetan plantak, salmenta gehienak kanpora die, eguneko handi bat, eta orduan, egunero, hainbat hizkuntza entzuten die Kopresin, ez? Eta, hori kudatu biharra dago, baina, hori, euskerak, hezkuntzan urtietan eta urtietan indan esfortzu eta inbertsio horri, jarraipen bat emotia, importantia da, eta hori, euskeraz, gaztiak euskeraz ikasten dabe gaur egun, eguneko handi batek, eta hor, batzutan, eten bat egoten da ez, lan mundura salto itzen da benian, eta hor, enpresak jarraipen bat emoteko, hor daukogu erantzukizuna, eta gu hortan gabiz, importantia uste dudala, gero, Kopresiare txabaletai begira be, euskerak emoten dutza, tokikotasuna eta identidadia. Eta hor, gaztiei, bertako hizkuntzan lan eitzeko aukeria emotia, oso importantia da, ez? Eta hori, bada modu bat be bai, gaztia gerturatzeko eta talentua erakartzeko, eta hori, eta euskeraz lan nahi da benandako, motivazio bat be bai da, eta lotura bat, ez? Eta parte, kanpora begira be bai, bezeruak eta holan, beti ikusten da oso positibo moduan, ez? Gainera euskeria daukan bere molako leku txikixan eta beti da erakargarrixa, eta ikusten dabe, kanpotik be, positibo eta interesa sortzen dago, eta aparte, hori, gero iraunkortasunian be bai, ez? Hizkuntza oso aldaga importantia da, hemen entzundan moduan, ez? Enpresak, gero, erabiltze ditue inguruko rekursuak, finanziazioa dela, bestia dela, eta hor, enpresiak dauka zor bat, komunidadiarekiko zor bat dauka be bai. Eta hori, kohesiorako, giro ona sortzeko be, enpresan importantia da, eta
Eta gizartian dako be bai, kohesiorako be oso importantia da, hezkuntzan aldaia, ez? Eta hor enpresak, hor daukogu erantzukizuna, eta, bueno, Bakoitzak bere aldetik, Kopresi bezala Goizper ere LH Duala euskaraz egiten enpresa eredugarria da. Antxon Mendizabal, zu Goizperretik zatoz, pertsonen antolaketa saileko kidea zara. Konta iguzu, lantoki bezala zein da zuen esperientzia? Bueno, gure esperientzia oso ona izan da, eta esperientzia ona delako errepikatzen nahi geha. Aurten beste lau dual sartuko dira. Orokorrian usteet, azken urteetan 25 edola sartu izan dira, eta guk erabaki dugu bide horretatik jungo gehala, eta horretan jarraitzen dugu. Zuentzat ere langile ikasle euskalduna izatea balio erantsia alda. Bai, noski baietz, azkenian guk ere, Kopresi bezala, hor daukagu gure esfortzu bat ere indegu, euskaraz bizitzeko lantokian, eta uste dugu ere balio erantzi hori dela, batez ere, bakoitza bere ama hizkuntzan, erlazioak, pertsonen arlo horretan, importantia dela. Bakoitza bere hizkuntzan hitz egitea, eta horrek ematen du gertutasun bat, eta uste dugu, aurrera begira ere, lehiakortasun bat ere bai. Denak ondo sentitzen dialako, ondo. Eta orain alde desberdinak hemen zaudetela, ez dakit lantokiek ikastetxeek lantokiei etxeko lanik ematen aldiezue, batak besteari. Etxeko lanak? Oina, ez teguru bat horrela. Guretzat, geixen bat eskertzeko daukogu. Geixe esan da, gu lantoki askokin, enpresa askokin, 300 ingurukin harremana daukogu, eta harreman oso estua da, eta bai argi daukuna, hau dala danon apustu bat, eta emon eta jasotzeko bai biharra daukula danok, orduan enpresei, edo hau ez da kixenei ondikan, ze askok hori badakixe, ezatia kolaborazio bat dala, eta ni badabe oin olako modan daun talentua gerturatu eta gaztiak edo pertsona kualifikoak, gaztia bakarrik ez, gaur egunean lanbide heziketak beste jende multzo bat daukana da, jende heldu kualifikazio gabeko jentian kualifikazio hortan, bion arteko elkarlan bat izan behar dela, batzutan erak ipinimiako dabela, eta beste batzutan guk ipiniko gula. Zuek, ezer esaterik, alde horretatik, edo ikasleak? Azkenean ez da dena beraien eskutan, ez? Momentu honetan, denok dakigun bezala, zorionez, Gipuzkoan desenplegu tasa bajua da, eta lan asko da, eta eskaintza asko, ez? Eta batzutan hori biltzen gara, tira-bira, eta jendearen bila, ez? Baina, ez da fabrika bat, eta pertsonen fabrika bat ez daukat hemen. Oso ondo, deno gauza interesgarri asko esan dituzue. Ikusten dugu, gaiak berez luzerako ematen duela, baina galdera asko geratu dira bidean, baina hemen utzi behar dugu, ekitaldiak aurrera jarraitu behar duelako, oraindik hainbat sorpresa ditugulako zain. Bakoitzak bere aldetik egiten duen lana ikusi dugu, eredugarria, txalogarria da, eta erronka asko daude, eta espero dugu, pausoz pauso, denak alden enean behintzat betetzen jutea, etorkizuneko lanbide heziketako profesional eleanitzek, lantoki guztiei, balioa erantzi diezaioten. Eskerrik asko goztoi, eskerrik asko egiten duzuen lanagatik eta gaur hemen egoteagatik. Bi esker. Eta orain, gonbidatuak jaitsi bitartean eta hurrengo blokeari paso eman aurretik, zer iruditzen zaizue, berriro musikari beste tartetxo bat egiten badiogu. Orain beste gazte musikari bat igoko da orain, Aretxabaletatik, Beñat daukazu hemen zuekin, eta bide batez esan da, bera ere Euskarazko lanbide heziketako ikaslea da.
Aurrera Beñat. Bakaradean biluzik dantzan, oinak guztirik lurraren erdian, belarrarekin jolasean. Pentsamenduak joan egin zaizkit egunarekin batera, iluntasunak hartu egin nau negar malkoa. Gau ilun honen azken arnasketaren azkenengo segunduetan nik ere oiukatu egingo dut. Munduak azten banau, lur honek askatzen banau, zerbait utzi beharko dut, behintzat euritanten artean, ilargiak erakusten duen aurpegiaren aurrean eskatzen diet. Oiukatu zizar galduei, munduak azten banau, lur honek askatzen banau, zerbait utzi beharko dut, behintzat euritanten artean, bada ez bada banoa, eak ez bada enoa, nire gorputzak eskatzen dizkidan arte apurtuetara. Bada ez bada banoa, eak ez bada enoa, zeruak eskaintzen didan amilegira. Bada ez bada banoa, eak ez bada enoa, ispiluan ikusten dudan elektrizitate lur jauzira, energiak lur jauzira narama, ni neu ere energia banaiz, lurrean idatzirik geldituko naiz. Bada ez bada banoa, egak ez bada enoa, ispiluan ikusten dudan elektrizitate lur jauzira, elektrizitatea banaiz, elektrizitatea banaiz, lurrean idatzirik geldituko naiz. Elektrizitatea banaiz, elektrizitatea banaiz, lurrean idatzirik geldituko naiz. Eskerrik asko. Nicolás Faltada. Eskerrik asko Beñat, ze amaizen elektrizitatea besti honengatik. Eta orain sariak banatzeko ordua da, eredugarri izan direnei aitortza egiteko unea. Eta lehenbizi ikasleekin hasiko gara. Egunean behin lehiaketaren baitan, LH Duala Euskaraz taldea sortu da, eta Gipuzkoako lanbide heziketako ikasleak parte hartu dute, denok ezagutzen dugun galdera erantzunen lehiaketa arrakastatsuan. Gipuzkoako 750 gaztek parte hartu dute,
eta astero irabazle bat egon da. Eta sari hauek gure artean ditugu Nikolas Sagartzazu, Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Saileko Lanbide Heziketako Sailburu Ordetzako Plangintza eta Antolaketako zuzendariak eta Josune Zabala, Hizkuntza Politika Sailburu Ordetzako Hizkuntza Ikerketa eta Koordinaziorako zuzendariak banatuko dituzte. Etorri ona mesedez. Eta Zabala Anderea eta Sagartzazu jauna, zuen esku ikaslei sariak ematea. 6 saridun daude, eta lehenengoarekin hasita, errenteriara joango gara. Igo dadila mesedez, Iñaki Olasagasti, Don Boskoko ikaslea. Zorionak Iñaki, hor aurrerago mantendu mesedez argazki ateratzeko. Eta orain Iñaki mesedez hemen albo batean geratzeko eskatuko dizugu, gero denok saridun guztiok argazki bat batera ateratzeko. Eta bigarren saria, Elgoibarri MH-ko Aizea Alberdirentzat da. Aizea gora mesedez. Mantendu hor mesedez, mantendu hor beste argazki bat ateratzeko mesedez. Orain bai, zorionak zuri ere Aizea eta hemen albo batean geratu. 3. saria, Don Boskoko beste ikasle bat ere badugu irabazle suertatu dena, Idoia Ruiz. Aurrera xago mesedez hor. Mantendu hor mesedez oraindik argazki ateratzeko. Bai, barkatu Zagartza. Momentu, beste bat. Orain bai, eskerrik asko. Eta orain Tolosara salto egingo dugu. Oier Mendez, Tolosaldea LH Institutuko ikaslea da, gora mesedez. Zorionak zuri ere. Osondo, eta 5. irabazle bat ere badugu, Uni Eibar Ermuako Ane Tubia. Ane mesedez, zorionak. Mantendu mesedez hor momentu bat. Orain bai, eskerrik asko, zorionak. Eta amaitzeko, Aitor Duo. Uni Zubai txapeldun Aitor, Elgoibarri MH-tik zatoz eta 400 euro jasoko dituzu. Etorri gora mesedez, egunean behineko txapeldun handia da bera. Osondo, zorionak denoi eta orain denok etorri mesedez hona aurrera, denok batera argazkia ateratzeko saridun guztiok. Aurrerago mesedez, bai bestelan irudia agertzen da. Bai, mesedez zu ere aurrera apur bat joaten bazara?
Hortxe, orain bai. Oso ondo ba, eskerrik asko guztioi eta zorionak saridunei. Eta aurrera eginda amaierara iristen ari garen honetan, lantokiek egiten duzuen lana nabarmendu eta aitortu nahi da orain. Hainbat irizpide izan dira kontuan oroigarri hauek ematerako orduan. Besteak beste, ikasleen LH duala urtebete baino gehiagoz bertan egin izana, LH dualean izandako ikasle horietako batzuk lanean zuzenean geratu izana, eta lantokien izaera anitza ere islatu nahi da. Lantokiak izaera juridiko ezberdinetakoak dira, tamaina desberdinetakoak, eta lanbide arlo desberdinetan jarduten dute. Eta oroigarria emango zaien hiru lantokiek, aniztasun hori islatzen dute. Hiru lantokietan ikasleek egonaldiak euskaraz egin dituzte urtez urte, eta gainera horietako batzuk lanpostua dute bertan, hau da lanean geratu dira. Errekonozitzen diren hiru enpresa hauetan, enpresa handiak daude, enpresa txikiak daude. Esaterako urte gutxi batzuk hasitako ekintzaien lantokia, eta 50 urtetik gora daramatzan bertan errotutako lantokia. Nazioartekoak eta tokiko bertoko zerbitzu emaileak. Horregatik guztiagatik errekonozitu nahi da euren lana, eta oroigarri hauek emateko Markel Olano diputatu nagusi jauna berriro ona igotzeko eskatu behar dizugu, eta baita Javier Larrañagari, Gipuzkoako ekonomia sustapeneko, turismoko eta landa inguruneko diputatua. Orain sariak emango ditugu, eta lehen eskertza aitortza Goizper Group enpresari emango zaio. Aitortza Maria Sánchez, Goizper Grupeko giza baliabidetako formakuntza arduradunak jasoko du, eta berarekin batera enpresarenkin elkarlanean aritu den Miguel Altuna Institutu honetako LH dualeko koordinatzailea, Alberto Larrea, etorriko dira ona. Zuek ere mesedez, argazkia ateratzeko ona aurrera etorri. Eta orain Maria Sánchez nahi izanez gero hemen hitz batzuk esan, zurea da orain hitza. Egia esan, eskerrik asko motz geratzen zitzaigun gure sentimendu guztiak azaltzeko, eta bai nire izenean eta Goizperrenean ere esker mila eman nahi dizkizuegu bai Eusko Jaurlaritzari, Gipuzkoako Foru Aldundiari, Laneki, Miguel Altunari, gugan izandako konfidantzagatik, Josu Arana, buruden, lantaldeari baita ere zuen ekarpenak gure kooperatiban berrikuntza, ekintzailetza eta kalitatea sortzen lagundu diguzuelako. Gure esker ona gaur hemen egon ezin den arren, gure kooperatiban FP duala implementatzeko jarri duen energiagatik Javier Garmendiari, baita gure pertsonen zuzendari Antxon Mendizabali, bere ilusio mugagabea beti ere ezin delako beste edozer egin haien energia jarri gabe. FP duala formatuak elebidun profesionalak ezagutzeko aukera eman digu, Goizperren. Gure prozesu eta kulturatik ikasiz, gure artean pertsona hauek izatea aberasgarria izaten ari da. Honela, kooperatibaren lehiakortasuna eta belaunaldien erreleboa ziurtatu ditugularik. Balore komun bezala euskera dugu, gure familia kooperatiboaren identitatearen parte. Balio erantsia eskaintzen digu bai profesionalki, baita pertsonalki ere. Euskara sentimentu bat bezala bizi dugu, eta gure onena ematen jarraitzeko ilusioa ematen digu. Bakarka, azkarrago joango gara seguraski, baino elkarriekin urrutiago iritsiko garela ziur gaude. Ilusio osoz, eskerrik asko.
zorionak bioi, eta hemen albo batean geratzeko eskatuko dizuegu mesedez, eskertuko dugun bigarren enpresa ere jasotzeko, eta gero denok batera argazkia ateratzeko. Bigarren eskertza oroigarria, Astigarraga Kit Lainentzat da. Aitor Gil, giza baliabidetako arduraduna, hemen dugu gurekin. Baita enpresarekin elkarlanean aritu den Izarraitz lanbide heziketako ikastetxe integratuko Eneritze Lortza, lanbide heziketa dual eta lan praktiken koordinatzailea. Igo gora mesedez. Eskerrik asko, eta orain Aitor Gil, zuk ere zerbait esan nahi baduzu, zurea da atrila. Lehenengo, egunon berta etorri zaten danoi. Geuretzat, ore bada hemen egotie, goizper, eta hemen elkartu gehan beste erakunde eta enpresakin egotie ore bada. Eta lehen gita bain, eskerri asko nahi genuen dana ematie, bai neure partetik hemen hola, eta azpeitin lanen gaudien beste 150 bat langileen partetiken. Nahi nuzten, bi hiru mensaje motxien esplikau. Geure enpresan balore nagusienetako bat da, geure aktibidadie bertako baliabidekin oinarritzea da. Baina ez, geure bertako baliabidik bakarrik lehen gai eta behire, amengo Euskal Herriko pinuek dien bezala geuretzat. Baizik eta bertako giza baliabidiek. Hori da geuretzat benetako oinarrixe. Eta horretxatik bakuk elkarlan asko ite deu unibertsiadik, eskolak, formakuntza zentruek, gaur hemen gauden danok bezalaxe. Eta geure helburu da bertako talentu ez sustatzia. Eta baite ezatie nahi nun, geuretzat euskeri ardatz bat izen dela. Baina ez oin, geure enpresi sortu zanetiken, oindala 40 bat urte, geure funda hori izan Juan Jose Astiarragak sortu zunetik gaur egun arte, enpresako arlo guztietan euskera erabili deu, bai tailerretiken, bai ofizinan, departamentuetanetan. Eta ez hori bakarrik, euskal kulturie transmititzen zailaugea betitik bai dualetik sartzeken ikasliek, o bai bestera batea sartzeken langiletanakin batea. Eta azken finin, geure helburu nagusixe da, talentu hori, o gazte talentu hortan apostu enez, nazioarteko merkatuetan lehiakorra egizetie, eta geure sektorien referente bihurtzia. Eta sari honek, inderra amateko aurra behire, bide honetik guzela, eta holaxe inderkexokin zehitzeko. Eta besteik gabe, eskerri askotan nahi, eta hurrengo bat arte. Zorionak zuei ere. Eta hirugarrenik eta azkenik, Bibe Biotek enpresak egindako lana aitortu nahi da. Oroigarria jasotzeko Gurutz Linazazoro, konpainiako presidentea, etor zaitez ona mesedez, eta enpresarekin elkarlanean aritu den Don Bosco lanbide heziketako ikastetxe integratuko Carlos Lizarbe ordezkaria.
Orain Gurutz Linazasoro, zure txanda, zorionak. Beno, egun on guzti hori, diputatu nagusia, autoritateak, irakasleak, egun on. Bibe bioteken izenean gure eskerrik beroena adierazi nahi dizuet enpresetan euskararen erabila sustatzeko errekonozimentu garrantzitsu honengatik. Etxetik kilometro gutxira nago eta oso harro sentitzen naiz sari hau jasotzeaz. Euskararen zaintzaren partaide aktiboak gara, euskara gure lurraldeko kulturaren elementu adierazgarriena delarik. Bibe bioteken bezalako enpresa zientifiko teknologiko batean hizkuntza nagusia ingelesa da. Izan ere, bibliografia guztia ulertzeko, bezeroekin, bazkideekin, inbertsoreekin eta abar elkarrizketak izateko jakin beharrezko hizkuntza da. Gainera, gure taldearen zati handi bat euskara ez dakien lekutik dator. Euskara espainolekin eta ingelesarekin lehiatzen da gurean. Horregatik, gure sektoreko enpresa batentzat ara handigoa da gure hizkuntza bizirik mantentzeko erronka. Gainera, gure langileen 50% 30 urte baina gutxiago ditu eta horrek etorkizunean euskarak biberen ibilbide luzegoa izango duela bermatzen du. Hau guztiagatik, errekonozimentu hau jasotzeak ohore eta harrotasuna dakarzkie bibe biotekoko kide denei. Eskerrik asko Don Bosko lanbide heziketako ikastetxeari sari hau jasotzeko bibe proposatu izanagatik eta antolatzaileari berau gauzatzeagatik. Eskerrik asko denoi. Zorionak guztioi, lantoki eta enpresa erreferenteak zarete, eta orain denok batera hemen aurrean argazkia aterako duzu oroigarri gisa. Mantendu apur batean mesedez oraindik. Eutsi hor. Nahiko, eskerrik asko, orain bai, orain argazkiak eginda daude. Mila esker guztioi egindako lanagatik. Eta aitortzak eginda ekitaldiaren amaierara iristen ari gara, baina bukatu aurretik berriro gurekin ditugu, Ilargi eta Beñat, eta gainera orain elkarlanean arituko dira bi abeslariak.
ez zuzen esan, negua joan egin dela, izara guztiak erreditut eta. Gaztanduna zaz orain, ururdinen artean, orain ainorik ez da, aurpegi biluziak, tararrua jotzean, parasiriko zenena, gordina maigabea, negua joan data. Soinu bakar bakarra, zure bularraldean, negua joan data, borobildu zaizkit ertzak, zure ondoan, izpila saigarri bat, negua joan data, negua joan data, negua joan data, negua joan data. Eskerrik asko. Gazte talentuak, eskerrik asko Ilargi, eskerrik asko Beñat. Negua joan data da bestia, negua oraindik ez zaigu joan, baina laster iritsiko da udaberria, eta gaur musikarekin amaitu dugu. Mila esker zuen arretagatik, gonbidatu guztiei, saridunei, lantokiei, ikasle, irakasleei, erakundetako ordezkariei guztioi, mila esker. Eta ezin ahaztu noski streaming bidez, beste aldean ekitaldia jarraitu duzuen guztioi. Nire partetik, plazer bat izan da goizazuekin partekatzea. Eskerrik asko. Eta orain bukatzeko familia argazki bat aterako dugu, eta saridun izan zaretenok, erakundetako ordezkariak, mesedez berriro etorri onagora argazki ateratzeko, eta baita Eteleko presidentea Julen Elgeta eta Ikaslan Gipuzkoako presidentea Nora Morena. Denok orain familia argazkia aterako duzue, egunaren gaurkoaren oroigarri gisa. Beste guztioi, agur bero bat eta hurrengora arte. Segi dezagun, euskaraz lanari balioa eranzten. Mila esker.